Memoria da kontzientzia. Espaden memoriarik, egongo ginateke erabat galduta eta seguru asko poliki-poliki harri bihurtuko ginake panpin hutsak. Eta asko sufrituko genuke. Para mí, una fotografía antigua, sobre todo de Guernica, es como si fuese la huella dactilar que nos falta, ¿no? Ez bai bombardieko? Nik uste dut herrizen esentziz gehiago biziko zala. Udaletxe estueko lan eiunek, imaginetan notaz, udaletxe txiki bat, igual apala esango naben, ez dakit. Niretzako da trauma baten memoria Gernika. Eta Gernika baten egotea armen fabrika bat beti izan da nahiko obszenoa. Zerbait, seinu batzuk behar dira gogoratzeko. Ze normalena ez da gogoratzea, normalena da ahaztea. Cuando se habla de que Guernica fue reconstruida, es una verdad a medias. Solo se reconstruye la media calle. Ez badakizun historiz ezein dan, supasietan zara Gernikeko kalietatik eta dana da barriz, dana da impoluto. Ez dago lan marka klaru bat destrukzioa adierazten da dena. Nik uste dut, esan daitekela, ia arau orokor bezala, nun pasadan persona bat bizirik, han marka bat ageri da.